Bueno, ni batez ere nahi nizueke azaldu pixkat ikasik dela denboratxo bat induen hezkuntza proposamena, nuri noradi joan, eta uste bat datorrela neurri handi baten hamaika begira den gogoetan planteatzen diren zenbait hildorekin, baina hezkuntzaren arloan. Guk ikasitik pentsatu genduen bere garaimon ikasi beti izan da, ikasiken helburu nagusia beti izan da elkargune bat sortzia, hezkuntza inguruan ari diren eragileen guztientzat, eta hildo horretatik pentsatu genduen sentitu genduen beharra hausnarketa bat egiteko, ikuspegi erabat libreki eta irakaskuntzaren ikuspegi hutsetik edo hezkuntzaren ikuspegi hutsetik. Pentsatu genuen askotan juten den gehala beti gerora eginda gero kritikak eta posizionamentuak hartzera eta egokiagoa zala gure ekarpena hasiera batetik egitea, eta urte beteko hausnarketaren ondoren eta hainbat ekarpen eta jaso ondoren ausartu ginen gure planteamentuak plazaratzea eta modu honetan modu ireki batean da saiatuz beste eragileekin elkarrizketa zabaldu eta pixka danon artean adostasunetara iristea. Gure ustez badago premia eta pixkat hamaika begira den gogoetan esaten den bezala aro zaharrean badago nundik heldu, baina badago hausturarako eta berrikuntzarako premia, eta hezkuntzan zer esanik ez, ikusten genuen alde batetik importanteena zela guretzat jartzea begira, aurrari begira, gure gazte eta neskamutilei begira, eta esan zer heziketa nahi dugu nire seme-alabentzat, gure aurrentzat, eta horra begirako hausnarketa egin eta horiekin koherente izaten saiatu. Ez dakit ondo ikusten den, indixen behar dago, ez da? Berdin da. Eta, batzutan kosta egite zaigu aurrera begirako hausnarketak egitea. Eta beti askotan gehatzegea lehendik datozkigun inertzia askotan harrapatuta. Eta, gu saiatu ginen, pixkat diagnostiko batetik abiatu, zertan asmatu dugu, zertan ez dugu asmatu, zer hobetu behar da. Esan bezala heziketaren ikuspegi global batetik abiatu ginen. Nik uste begibistakoa dela, hezkuntza ez dela bakarrik eskola jarduera dagokion zerbait, baizik eta nagusiki familian edo etxean gertatzen dela, eta gero eta garrantzi gehiago hartzen ari dela baita ere beste aisialdi eremua edo erretako beste zenbait eremu, eta guztiok danon artean ite deula heziketa lan bat. Eta hortik abiatu ginen. Beharra ikusten dugu, gero eta elkarlan gehiago goteko hezkuntzan zer ikusia daukaten eragile guztien artean. Baina ez hori bakarrik, iruditzen zitzaigun baita ere jendarteak izan behar duela hezkuntzaren protagonista. Bere gain sentitu behar duela ardura hori, eginkizun hori egiteko, eta hortarako moduak bilatu eta artikulatu behar direla. Esan izan da, behin baino gehiagotan, hezkuntzan duela 2 mendeko egitura administratiboa daukagula, eta aurreko mendeko prestakuntza daukagula, eta mende honetako ikasleak ezin nahi ditugula. Eta kontraesan horretatik nola irten. Eta guri iruditzen zaigu neurri handi batean hausnarketa egin behar dela zentzu hortan, batetik gaur egun daukagun antolaketa ereduak urruneko burokrazia handia, urruneko kudeaketa, saren arteko zatiketa, guraso, ikasle, irakasle eta herritarren arteko banaketa. Egoera antolaketa sistema honek mesfidantza ekartzen digula. Mesfidantza iturri dela eta
behar dugula pixkanaka jendarte bateratuagoa lortzen joan, konfiantzan gehiago oinarrituko dena, kooperatiboagoa izango dena, ekitatea eta kohesio soziala sustatuko dituena. Hortik ikusten dugu etorri behar duela lehenengo aldaketak. Antolaketari buruz hausnarketa egin eta aldatzeko beharra sentitzen dugu. Gure ustez, denontzat eta denona izango den hezkuntza sistema berriak, hiru oinarri beharko lituzke. Bata da, izaera publikoa, finantziazioari dagokionez, nolabait jarraipenari dagokionez. Baina, iruditzen zaigu gainera, zenbat eta gertuagokoa izan administrazio hori, jarraipena eta egiten duen administrazioa zenbat eta gertuagokoa izan, hainbat eta hobe. Gero etorriko gara pixkat gai hortara berriro. Bestetik, iruditzen zaigu bigarren ardatza, bigarren oinarria, izan behar duela autonomiari dagokiona. Hau da, eskola bakoitzak autonomoa izan behar du. Bai, bere hezkuntza egitasmoa gauzatzeko, eta bai, barne antolaketari, ikastetxearen barne antolaketari dagokionez ere. Iruditzen zaigu, hildo pedagogikoari dagokionez, denbora gehiegi pasatu dela ja, bai estatuek eta bai botere ekonomikoek nolabait markatzen dutela eskolak ze funtzio bete behar duen, eta nolabait ikaslearen profila zein izan behar den, eta bar. Eta iruditzen zaigu, bai, egia dela gizarterako prestatu behar ditugula aurrak, baina horrekin batera aurra bera den horretan aitortuz egin behar dugula, bere identitate propioa garatzeko lagundu behar diogula, garatzen, berez dituen gaitasunak garatzen lagundu, komunitateko partaide izateko bideak eman, eta horretan funtzio horiek betetzera bideratu behar dugula eskolako jarduna. Horretarako, esan bezala, autonomia sakondu behar da. Bai, arlo pedagogikoan dagokionez, baina baita barne antolaketari dagokionez. Eskola bakoitzak gai izan behar du bere antolaketa propioa erabakitzeko. Eta hirugarren ardatza izango litzateke, ohartzen gara hezkuntza jarduera ia erabat familiak bizilekua daukan udalerrian gertatzen dela. Eta garrantzi handia duela espazio bezala herriak. Eta beharrezkoa dela hezkuntzako eragile guztien arteko lankidetza, baina horretaz aparte, bai gertuko administrazio edo udalaren partaidetza, hezkuntza gaietan, bai aisialdiko eragileen eta beste eragileen koordinazioa, eta zentzu horretan hezkuntzaren esan dugun bezala ikuspegi zabaletik ulertuta artikulatu behar dugula hori, eta herri mailan hasi beharko genukela lan hori egiten. Konturatzen gara Europan eredu hori ari dela nagusitzen hainbat tokitan, eta, noski horrekin batera, Europako beste toki batzuta begira hasten baldin bagara, noski aldaketak, egitura aldaketak, inbertsio potente bat ere eskatzen du, ezta? Badakigu hezkuntza inbertsioa hemen ez dela Europako beste zenbait herrialdetan bezalakoa. Hori da pixka bat gure abiapuntua. Saiatu gara konkretatzen pixkat 10 puntutan. Aipatu dugu jendartean heziketaren protagonista izatea, gertuko gestioaren garrantzia eta jendarte bateratuaren beharra. 10 puntutan laburbildu dugu, nolabait esateko gure ustez hezkuntzak behar duen aldaketa nondik nora etorri beharko litzateke. Noski lehenengoa eta ezinbestean balio hezitzaileetan oinarritutako hezkuntza bat izan behar duela. Hori paperean danok errez ikusten dugu, baina gero horrekin koherente izatea gehiago kostatzen zaigu, ez?
hor herri hezitzailearen filosofian oinarritzen gara gu, bertan 14 eragilek egin zuten bat, eta nolabait 7 bat balio hezitzaile nagusi edo identifikatu zituzten, haurraren kultura aitortu eta respetatzea, parte hartzeko eta erabakiak hartzeko aukera eskaintzea aurrei, aniztasunean berdin eta parekide aritzeko aukera eskaintzea, aniztasunean ingurumenarekin bizitzen ikastea, ingurumen kulturala zaintzea, harremanetan euskera lehenestea, eta elkarlanean aritzea eta komunitatean bizitzeko estea. Horiek izan ziren pixkat, laburbilduz, balio hezitzailetzat hartu zirenak herri hezitzailearen adostasun horretan, ezta? Eta guk bat egiten dugu, helburu, balio horiekin, eta iruditzen zaigu, nolabait, herritar arduratsu, irizpidedun, kritiko eta baikorrak sortzeko ardura daukagula, eta jendartean ongi kokatzeko gai izango diren pertsonak ezi behar ditugula. Eta noski hori da oinarrian hezkuntza jarduerak behar duena. Bigarren puntu bat, aurren lehenengo adinei, lehenengo urtei dagokien garrantzia da. Iruditzen zaigu ez zaiola orain arte nahikoa garrantzia eman adintarte horri. Teorian danok onartzen dugu oso importantea dela, baina gero ez dira behar den neurriak hartzen, aurren interesak babesteko, beren eskubideak, hor daude lanuzte baimen ordainduak luzatu beharra, lehen 3 urtetan etxean ezteko errestasunak ematea, zaintza moduak aukeratzen dituztenentzat behar beste leku egotea eta ahalik eta heziketa onena eskaintzeko ondo antolatzea, ze aurko purutan ari diren adino tarte horretan ere noski berrikusi beharrekoa da, eskaintza zabala dago momentu honetan, baina kalitatezko eskaintza egoteko gauzak aldatu beharra dago. Noski 0-3 arloan diharduten profesionalen prestakuntzan sakondu behar da, baita homologatu aurre hezkuntzan diharduten beste adinetako profesionalekin ere, eta herrian aurren eta gurasoen arteko partekatuko dituzten espazio eta jarduerak ere behar ditugu. Hori nolabait lehen urtei begira. Beste puntu bat, zehaztu duguna, gure ustez importantea dena da garapen integrala esaten duguna, ez da? Aurraren garapen osoa bultzatu behar dugula. Gero eta garrantzia gutxiago ematen ari zaio zenbait orokorrean eskolan, adibidez arte egintzari, gorputz heziketa, filosofia, adierazpenarekin lotutako arloak, eta gure ustez oso importanteak dira. Noski adimen emozionala eta sozialak eta lantu behar dira, ezagutzaskoaz gain, etika bera ere bai, jolasaren garrantzia hor txikienekin, handiagoak direnekin, errealitatearekin lotuta ikastea gauzak. Badago hor zertan aldatu, ez da, esate baterako, selektibitatea dolako hautaprobek baldintzatzen digute ikaragarri irakaskuntzaren hildoa, eta uste dugu horiekin bukatu behar dela. Eta noski, bigarren hezkuntzan ere, heziketak pisu handiago eki behar du, eta hortarako formazioan ere sakondu behar da. Laugarren puntu bat, ikusten genuena, irakasle hezitzaileen prestakuntza egokitzea da. Hor ikusten dugu beste herrialde batzuetan, adibidez, dituzten gaitasun kompetentzialak edo ikasketako mailaz gain, unibertsitateetan irakasle izan nahi dutenei, sarrera balioesten zaizkiela beste zenbait arlo, esate baterako aurrekin edo nerabekin aritzeko ze gaitasun daukaten, ze jarrera, gizarte hurbilarekiko konpromisoa, empatia, elkarlana, eta horren arabera hautatu zeinek
hartuko duen irakasle izateko bidea eta zeinek ez. Ez baitu edo zeinek balio horretarako. Bestaldetik, goi mailako prestakuntza behar dute maisu maisterek, edo irakasleek haurtzaroen eskubidetan sakondu behar dute, psikopedagogia eta soziopedagogian, metodologia berrietan, noski ikateetan, kurrikuluma Euskal Herriko realitate kulturalera egokitzeko gai izan behar dira, taldean lan egiteko, inguruko komunitatearekin harremanetan jarduteko, eta noski euskeran aditua eta oso doitua izan behar du, ezta? Iruditzen zaigu ikaslearen garapen pertsonala ere landu behar dela formazio horretan, teoria praktikari lotuagoa egon behar dela, eta, hortelako unibertsitatea eskolaren arteko elkarlanean sakondu behar da, eta lehen aipatu dugun bezala, konfiantza giroa honetan ere berreskuratzen joan behar dugu poliki-poliki. Eta noski, hasierako irakasleek, hasierako urteetan, laguntza izan dezaten, artikulatu edo moduak asmatu behar dira. 5. puntua, ez dakit asko luzatzen nahi zen, bestela esan, eskola bakoitzak bere hezkuntza proiektu propioa izan behar dela. Iruditzen zaigu gaur egun ditugun hutsunetako bat dela eskoletan ahulak direla hezkuntza proiektuak, eta ez dagoela txikimendu gehiegirik proiektu horiekiko, eta hor eskola elkarteak bere sentitu behar du proiektu hori, eta hortarako autonomia izan behar du hori garatzeko, eta iniziatibari bidea eman behar zaio. Horrekin batera iruditzen zaigu ikastetxeak autonomia izan behar duela bere proiektuarekin bat datozen langileak aukeratzeko ere, beste zenbait herrialdetan egiten den bezala, bide batez, esan dezagun. Eta hor, administrazioak askoz ere parte hartze txikiagoa izan behar duela. Noski, zuzendaritza prestatuak izatea eta lantalde egonkorra izatea ezinbestekoa da, eta iruditzen zaigu horretan ez gehala asmatzen momentu honetan. Zuzendaritza talde ahulak ditugu, askotan lehengo ditura zaharrak hartuta dituztenak, beste batzuetan behartuta ari direnak horretan, formazio nahikorik ez daukatenak, eta iruditzen zaigu beharrezkoa dela hor lan egitea bestera batera, egonkortasun batekin, formazio batekin, prestakuntza espezifikoa, eta, eta horrekin lotuta, hezkuntza proiektuarekin bat egiten duen lantalde bat, osatu ahal izatea. Eta uste dut goizean ere irtengo zela, honekin oso lotua dago, partaidetza mekanismoak artikulatzea. Zuzendaritza taldea bat izan arren, denon ardura dalako eskola bat zuzentzea, edo eskola bat kudeatzea. Eta horretan partaidetza mekanismoak berritu eta berrikusi beharko dira. 7. puntua, ikasle euskaldun eleaniztunak bilakatzea helburu. Helburu hau aspalditik helburutzat eskola guztiek daukate, baina aste honetan jakin dugun azken ebaluazio diagnostiaren emaitzetako bat da hain zuzen ere atzera egiten ari garela eskolak den euskalduntzean. Ez dugu aurrera egiten, ze esanik ez erabileran, baina ezagutzan bertan ere, ez? Orduan, garbi dago zerbaitek ez duela funtzionatzen. Eta urte gehiegi pasatzen ari direla, aldaketarik gabe, eta hizkuntz eredu berriak behar ditugula, mantentze eta murgiltze sistemetan oinarritutakoak, eta seriotasunez hartu behar dela gai hau. Eta hor badago kontseiluak 2008an onartu zuen ikasle euskaldunen eleaniztasunak sortzen izeneko txosten bat, eta hor aipatzen ziren zenbait neurri hartu beharrekoak, eta guztiz bat egiten dugu neurri horiekin, ez gara asko luzatuko, baina garbi ikusten duguna da behar handiagoa dutenei gehiago lagundu behar zaiela honetan ere, euskalduntze lanean ere. Eta 8. puntua
herrietako hezkuntza plana, lehen aipatu dugu, guretzat garrantzitsua dela hezkuntza ikuspegi zabaletik hartzea, hezkuntzan diharduten, zerikusia daukaten eragile guztien artean harremanak sakondu, konfiantza berreskuratu eta dinamikak martxan jartzea, eta iruditzen zaigu hori herri mailan egin behar dela, udalak ere baduela hor zerikusia, zeresana eta ardura, eta bestaldetik bai hezkuntza formala, ez formala, informalen arteko koordinazio horretan klabeetako bat edo bideetako bat izan daiteke herriz herri hezkuntza planak egiten joatea. Eta hezkuntza plan horren barruan, adostu denen artean, herriko kurrikuluma edo bestelako oinarriak eta beste hainbat gauza elkarrekin egin ditzaketenak. Uste dugu hortan sakondu daitekela eta ikusten dugu Europako zenbait eredutan ere dagoeneko badaukagula nondik ikasi. Beti ere, elkarlan hori joango litzateke, aurren interesak zaintzera, esan dugu herriko kurrikuluma adostera, etorkin berriei egokitze eta harrera planak egin alde batetik eta eskolatze planak prestatu bestetik, behar bada beste inguruko herriekin ere programa batzuk elkarlanean martxan jarri, eta abar. Lehen aipatu dut eta ez nez lusatuko, iruditzen zaigu klabeetako bat, eta kosketako bat, eta gainditu beharreko egoeratako bat, eta mesfidantza iturri eta desberdintasun eta arazo iturri nagusinetako bat, gaur egun daukagun egituraketa dela. Eta antolaketa administratiboa asmatu behar dugula, denontzako modukoa eta bateratzailea izango den hezkuntza sistema publiko bateratzaile anitz bat sortzen, eta posible dela. Ikusten dugun lehen bezala, beste hainbat tokitan horrelakoak egiten direla. Noski antolaketa horrek izan beharko du, konfiantzan eraikia, parte hartzea erreztuko duena, gardentasunean arituko dena, gertuko kudeaketan oinarrituko dena, lehen esan bezala. Baditugu ereduak Finlandia, Dinamarka, Estonia, guri asko gustatzen zaigu Italiako Reggio Emilia. Lehen aipatu ditut 3 oinarri guri ustez beharko lituzken antolaketa berri horrek, eta ez dut errepikatuko. Eta bukatzeko, finantziazioa, noski. Finantziazio egoki gabe, edo behar adinako finantziaziorik gabe, hankamotz geratu daitezkelako hainbat ahalegin. Eta hortan, noski bidezkoa da eskatzea, Europan erabiltzen diren inbertsio irizpideetara etortzea, ezta? Horrek eskatu esango luke, inbertsioa nabarmen areagotuko litzakela. Ez dugu ahaztu behar, guretzat azkenean helburua izan behar duela, ikasleek aukera izan behar dutela, plangintza komunean dauden edozein ikastetxetan matrikulatzeko aukera berdinetan. Eta ordan finantziazioak hori bermatu behar du. Ekitatea da, alde batetik iparrorratz edo horretan lagunduko diguna, eta bestetik kohesio soziala. Bi ardatz horietan bideratu beharko da finantziazio hori eta hartu beharreko erabakiak. Lehen esan dezu ez, Euskaldunok ardatzean jartzeari buruz hitz egingo nula, eta egia esan, ez zitzaidan erresa egiten, gaur hona etorri eta zertaz nondik, norentzat eta zertarako ari nintzen edo ari beharko tenukeen pentsatzea. Eta orduan, pixka begira jarri naiz ez, ni batez ere bertsogintzan eta literaturgintzan aritzen naiz, eta talaia horretatik ikusten ditudan talka edo erronka edo arrisku batzuei begira jartzea pentsatu dut, iruditzen zaidalako estrapolagarriak diala beste hainbat eremutara ere. Garbine Ubedari entzioten elkarrizketa bateko pasartetxo bat irakurriko dizuet, eta berak esaten zuen, goizetik hasi eta gauera arte eskuartean ditugun elementu guztiek, elikagaiek, etxetresnek, iragarkiek eta abarrek erdaraz ematen digute informazioa. Eta etengabean ari gara horrelakoak irakurtzen. Euskaldunak alegin eternoan aritu behar du, baldin eta euskaraz bizikoa da. Hori da gure errealitatea eta ez zenbat liburu argitaratzen ditugun eta irakurtzen diren euskaraz.
Euskarazko liburu bat hartzea ekintza ikaragarri politiko bat da. Ez baitago ez errestasunik, ez ezer. Guri zer gustatuko zaigun eta non erosiko dugun kanpotik ezarri zaigun zerbait da. Ahalegin handia egin behar da eta gainera ez dugu ikusgarritasunik bat ere. Justu gure mailari buruz pentsatzen ari nintzala, gitaragoa ikusita ez, pentsatzen hau da mai sinpatikoa. Euskara, kultura, digeritzen errexena dirudiena, eta askotan errexen digeritzen duguna da murzulotik bera azkarren joaten dana. Eta badokat susmoa kostatzen zaigula kultura erdigunean jartzea, eta benetan herrigintzarako tresna gisa baliozko garrantzia aitortzen. Hori, esango nuke, kultura edo herri guztietan. Eta hemen gainera, euskeraz egiten den dugun kulturari buruzaldi ari baldin bagara, Garbiñek aipatutako ontatik guztitik, are zailago. Euskeraz jasotzen dugunaren parte handi bat, gaztelaniaz pentsatua da. Eta hori, euskaldunok nabaritu egiten dugu. Badakigu ez dela guri zuzenean komunikatu nahi zaigun zerbait, albo entzuleak edo albo hartzaileak garela bide batez guri ere komunikatzen zaigula ez. Oier Gilanek Zauri Bolodia liburuan teatroari buruz gogoetatzen du eta esaten du ez gaur egun egiten diren emankizun teatralik handienek normalean lan prozesu guztia gaztelaniaz egiten dutela eta ondoren euskeraz ere ematen zaizkigula eta orduan ikusleak nabaritu egiten duela aktoreak ez duela hizkuntza gorpuzten. Eta iruditzen zait hau arlo askotan gertatzen dela eta iristen zaigula gorpuztu gabeko hizkuntza ez bat ere adierazkor, ez bat ere eder, ez bat ere benetako bat, ez? Iragarkietan irratia jartzen dugune bakoitzean, hainbat emankizun kultural entzuten ditugunean, hainbat politikariri entzuten diogunean, eta horrek euskaldun bezala txikitu eta konplejatu egiten gaituela. Horregatik uste dut, beldurrik eta konplexutasunik gabeko euskalduntasunetik abiatu beharko genukela egiten dugun guztian. Bai edozein kolektibok, edozein elkartek, alderdi politikok, kirol taldeek, musikarik, idazleek, egunkarik, irratik, telebistak, argitaletxek, eta ahalik eta prestigiorik handienarekin. Eta horretarako beharrezkoa dela batetik euskalduntze masibo bat, eta bestetik desakonplejatze masibo bat. Gustatu zitzaidan, esaterako Garazi Arrula, idazle Tafallarrak argia astekarian autoitzulpena egin zioten elkarrezketa batean esaten zuena. Zioen, idazle euskaldun askok euren obra gaztelaniara autoitzuli ostean komunikabidei esaten zietela erabat berridatzi zutela edo ipuin ineditoak sartu zituztela. Eta iruditzen zait ez dela nahita eta asmotxarrez egiten den zerbait, baina nik ere usaintzen dut alako konplejo bat horren azpian, ez? Azpikoz esaten dugulako gaztelaniaz argitaratu dugun hori, euskeraz argitaratu genuena baino osoagoa dela edo hobea dela, eta gainera, Espainiako literatur sistemari askoz ere hobeto da datorkio bigarren original bat, beraiei ez zaielako axola lehenago euskeraz argitaratua izan zen, ala ez? Eta hala saldu nahi izaten dela, eta horregatik esaten zuen Garazi Arrulak nahiago dutela autoitzulpena, itzulpena baino. Hola badirudielako, autorea dantzatzen duzu, beraien kultur sistematik gurea ez delako existitzen, ez? Esaten zuen, autoitzulpenetan, editoreek, prentsak eta autoreek barra-barra esaten dute erdarazkoa itzulpena ez, baizik eta bertsioa dela, edo egokitzapena, edo berridazketa. Hori justifikatzeko beti esaten dute moldaketak egin dizkiotela testuari. Komertzialki, komenigarriagoa da esatea autoitzulpena bigarren original bat dela, edo erdarazko bertsio bat. Sistema espainolak nahiago ditu autoitzulpenak alde batetik errentagarriagoak direlako, baina baita logika jakin bati erantzuten diotelako ere. Badago asimilazio nahi bat. Espainiako literatur sistemak badauka indar zentripetu bat eta nahi du hizkuntza periferikoetan sortzen diren obrak hizkuntza hegemonikora ekartzea eta aldela autoitzulpenaren bidez egitea. Hau beste evidentzia bat da, baina Euskal Telebista edo ETB ere gaztelaniaz pentsatutako telebista bat da, eta hala jasotzen dugu ez, egunero bigarren eskuko hartzaileak gara.
Eta hau dena esaten dut, niretzat evidentea den, beste ideia bat esateko, gero loreak garatuko duen intersekzionalitatearekin zerikusia daukana, eta da, euskarak ezin duela traba izan bestelako emantzipazioetarako bidean. Nire ustez inoiz ezin duela traba izan, feminismoak traba izan ezin duen modura. Gero, sakonduko dut horretan. Eta edozein iraultzatarako, edozein helburutarako traba bada euskara, traba bada feminismoa, eta igual esan dezadan hobeto, traba bagara euskaldunok edo emakumeok ze sujetu ez ari gara, eta askotan idei ez hitz egiten dugu, baina ari gara aspiraturiko jendeaz. Traba bagara euskaldunok edo emakumeok beste edozein sujetu subordinatu, iraultza hori edo helburu horretara eraman uste gaituen egitura hori, bere baitan zapaltzailea den seinale. Alde horretatik, gustatu zitzaidan, plaza hutsan elkarrizketatzen zenituzenean, Amaia Zufia eta Saio Iraola, nola esaten zuten, nolako lorpena den martxoaren 8 baterako, grebarako batzar guztiak, Iruña, bai Gasteizen, euskaraz egingo direla bermatzea. Kezkatzen hau, adibidez, beste bat aipatzeagatik, euskal musika eszena gertatzen ari denak, eta iruditzen zait oso gutxi hitz egiten ari dela honi buruz, eta ez dela oraindik hautsa hundirik arrotu, baina modernotasuna, gaztetasuna, irekitasuna, ambizioa edo dena delako helburuak direla medio, euskaldunez osatutako bakarlari eta talde asko ari direla euskara albora uzten, deseuskaldutzen, eta ez dutela euskararen aldeko hautua egiten, zerbaitegatik. Gainera, nik uste dut horreren aberitzen dugula, euskaldun garenok, bigarren mailako entzulea garela edo zubi entzuleak edo algo entzuleak bide batez hor gaudenak beste nonbaitera iristeko estrategia baten hortxe fokatuta gaudela nonbait, ez? Eta ari gara nire ustez diskurso nahiko arriskutsuak entzuten eta ontzat ematen, adibidez nik ez dut hizkuntza hautatzen, hizkuntzak hautatzen nau ni bezalakoak, nire ustez ni ez naiz feminista, ez matxistaren logika beretik datozenak, ez? Eta hizkuntzen arteko botere harremanak neutralizatu egiten direla eta aukera libre eta xalo moduan aurkezten dela zapalkuntza kulturalaren ondoriozko hautua dena. Egiturari erreparatu gabe, agentzia sartutako erabakiak izango balira bezala, ez? Askatasunaren prediku eginez, berez zapalkuntzatik datorren zerbait denean. Eta lehenkoan komentatzen zidan Miren Artetxe bertsolari lagunak, iruditzen zaiola identitate global moduko bat sortzen ari dela, ez? Munduko herritar berriekin osatua, pixka bat, saiesbidetik, ez? Euskalduntasunetik behar, saiesbidetik munduko herritarrak gara, eta hizkuntza kasu honetan euskara bihurtzen dela nolabait halako plusbalia bat, ez beste ezaugarri bat gehiago, baina ez dakit tatuaje geometrikoak edo O eta E dieresidunez betetako izenak izan daitezken modura, ez? Beste ezaugarri bat gehiago, hipsterizismo horretan, ez? Bueno, hau lehenengo partea eta bigarrengoa litzateke, aipatu bezala emakumeok ardatzean jartzearen garrantzia. Asko gustatzen zait, Joseba Sarrinandiaren Lapur bandenetika la politika liburuan, ez dakit nork inizialak bakarrik jartzen ditu, ez ikasle batek, ekateko ikasle batek Josebari egiten dion iruzkina edo, eta esaten du, gaur egungo Euskal Herrian asko gara gure aita politiko eta kulturalarekin eztabaidan ari garen alabak. Eta nik hau sentitzen dut bete-bete. Momentu hontan, kulturan, politikan, arlo guztietan, ez? Askotan aipatzen dez, paradigma aldaketa hontan hainbat kontzeptu berdefinitzen eta kuestionatzen ari garela, teorian behintzat, ez? Bai sujetu independentista bera, herritartasuna, militantzia, zaintza, autoritatea, kalitatea, nortzuk gara independentistak, nortzuk herritarrak, nortzuk gara militanteak, nortzuk zaintzaileak, nortzuk gara autoreak, nortzuk gara autore onak. Nire azkenengo novelaren harira esan izan dut, eta Josebak deitu zidanean ideia hau aipatu nion, horregatik esango niola baietz, ona etortzeari. Sentitzen dudala, 80ko hamarkadan jaio ginenak, gure aurreko belanaldikon anai arreba gaztetxoak bagina moduan kokatu izan garela, bai kulturalki eta bai politikoki, ez?
bilak sumatzen ditut, bai lekukoa hartzeko beldurra, eta bai aurrekoengandik lekukoa askatzeko resistentziak ere. Bertxotan eta literaturan ere adibidez oso begibistako egiten zait, ez bertxotan gure aurreko labeka da, ez dut belaunaldia esango, ze adibidez Amets Arzallus nimen urte bete zarragoa da, Sustraiko Lina 2 urte zarragoa, Beñat Gaztelumendi eta Alaia Martin baino lau urte zarragoak dira, ez dago belaunaldirik hortarte hortan, baina aurreko labeka da ura konsagratuta zegoen jada 30 urte betetzerako, lehenago esango nuke. Unai Idurriaga eta Igor Elortza 15-16 urterekin Bizkaiko finaletan kantatzen ari ziren, Sustraiko Linak 19 urterekin kantatzen zuen Euskal Herrikoan. Eta beraiekin batean, ere ustez, salbuespena dena eta salbuespena delako ere hor dagoena kanonaren puntaren puntan, ez, Maialen Lujanbio belaunaldi hori, edo labekada hori. Eta atzetik, gatozenok, urrengo belaunaldia, urrengo labekadak, nik ja 34 urte dauzkat, Beñat Gaztelumendiko 11, Alaia Martinek ere bai, Julio Sotok ere bai, Mirene Amurizak 28-9, Ione esan edet, ja, garai hortarako rockaren belaunaldi hura konsagratuta zegoen. Eta horren motibo bakartzat badirudi kalitatea jartzen dugula, ez? Eta nire galdera da zer ikusi ote duen genero sistemak horretan. Hau da, urrengo labe aldekoi, 80ko hamarkada hortan jaiotakoei kalitatea falta zaie, agentzia falta zaie, ala egiturak berak, egitura patriarkalak badauka zerikusirik. Iazkoa, 2017koa inoizko finalik zarrena izateak, badauka zerikusirik, 40 urtetik gorakoa zen bataz bestekoa, badauka zerikusirik urrengo labealdiko autorerik nabarmenenak emakumeak izatearekin, ala ez, hor latzen dut galdera. Eta adibide bera eramango nuke kazetaritzara, literaturara, teatrora, politikara, iruditzen zait zabaldu daitekela, ez. Bueno, nik adibidez bertxotan oso garbi ikusten dut, ez dugula egitura kuestionatzen, adibidez txapelketa bera, ez? Kanonizatzeko sistema bakarra eta adostua daukagu bertsolaritzako sisteman, eta denok aitortzen diogu sistema horri halako neutraltasun bat edo objetibotasun bat. Eta ez dugu txapelketa beraren, ez publikoen gustuen, ez epaileen gustuen, ez bertso sistemaren, ez gizartearen beraren egitura patriarkala auzitan jartzen, ez? Azkenengo txapelketan asko kezkatu nau, txapelketak emakume bertsolarioi kolektibo bezala bueltan itzultzen zigun mezuak. Ze ingurutik mezua da, joan txapelketara egin behar duzue, espazio okupatu behar duzue, importantea da zuek egotea, baina gero bueltaren txapelketak eta neurgailu objektibo horrek zuri edo kolektibo bezala itzultzen dizun erantzuna da, sentitzen den neskak, baina ez zarete iristen. Oraindik ez duzue goi bertsolaritza egiten. Eta hori autoestima kolektiboarentzat oso gogorra dela iruditzen zait. Bueno, eta aurrera egingo dut, ez? Horretan guztian, betikoa, badirudi merezimendu guzti horietan eta kalitatean eta gustu horietan guztian, gizona izateak ez daukala zerrikusirik, eta hau sistema guztietara zabalduko nuke. Mundu literarioan berdin, haren egitura matxista kritikatzen dugunean, esaten zaigu idatzi, venga, egin, ez? Eta nik sentsazioakat ez dugula egin besterik egiten. Nire ingurura begiratzen dut, eta nire inguruko bertxokide, idazlekide emakumengana, eta ikuste ditut bertsoak egiten, liburuak idazten, tesiak egiten, diskurtsoa egiten, hitzaldiak ematen, artikuluak idazten egunkaritan, espazioa eta denbora okupatu nahien, eta gainera eskatuz, utzi guzu espazio gehiago, ze oraindik gauza gehiago dauzkago esateko, baina ez daukagu non esan, ez? Eta hala ere, benga, gehiago egin behar dezue, baina egiturek lehengoan jarraitzen dute eta oso poliki aldatzen dira. Eta egitura patriarkalen barruan ekitea oso gogorra da. Eta egin ikusten ditudan kide horiek danak, baita ere, lehengoan Marilut Estebanek bertsolaritza eta generoari buruzko hitzaldian esaten zigun bezala, ikusten ditut baita ere gaixotzen. Ikusten dut nire ingurua gaixotzen. Nire burua barne, ansietateak jota, insomnioak jota, estresak jota, esposizio aldien ostean derrigorrez, barneratzera eta sendatzera behartuta, berriz ere atera baino lehen,
Etengabekoa delako, esposizioa gogorra da nik uste denontzat, baina emakumeen kasuan, are gogorragoa eta etengabea delako desautorizazioa, kuestionamentua, gutxiespena, eta pausua moteltzen, zalantza eginarazten eta beldurtzen da txikitzen gaituzten mekanismo pila bat daudela martxan. Esaten da, hainbat alorretan, azken aldian ekarpenik interesgarrienak feminismotik datozela. Elkarrizketa guztietan galdetzen dute kazetegiak. Ekarpenik interesanteenak feminismotik datoz, eta beti aipatzen da, baina sekula ez dut entzun oraindik ekarpenik onenak, edo ekarpenik kalitatezkoenak, edo ekarpenik interesgarrienak, baina hor gelditzen da, eta adibidez bertxotan, esplizituki esaten zaigu kalitatea falta zaigula, teknika falta zaigula, baina zer da kalitatea? Zer da teknika? Eta batez ere, zertarako da teknika. Zerbait esateko, zerbait kontatzeko, zer da falta zaiguna. Eakorko izuet, pasartetxo txiki bat, liburuari buruz hitz egiten ari nintzala eta lehengo ideiari lotuta idatzi nuena eta dio politikoki, emozionalki eta kulturalki 80ko hamarkadan jaiotako gure aurreko belaunaldiko jendearen anai arreba gaztetxoen rola bete izan dugu maiz, hain garai gogor, bizi eta zirraragarrietan egituraturiko esperientziak eta diskurtsoak erentzian jaso genituen anaien, ez aizpen, kasete zarrak bailiran, eta mila aldiz entzun, eta aurrera eta atzera erabili, eta zinta utxi arte mamurtu miresmenez, jakin minez, eta kasete zarrari gainetik gure diskurtsoa grabatzeko beldurrez, hain musika ona, potentea eta iraultzailea gure melodia, melenga eta bigunekin kutsatuko genuelakoan. Eta talka hau bete-betean ikusten dut, aitarekiko, neba zarrekiko, eztabaida, debatea, talka, kulturako gizarteko arlo guztietan, botere leia hori. Eta honekin amaituko dut, eta hau da nik uste ideia nagusia edo, ikusten dudala ezkerreko jende asko, batez ere gizonak, beti egiturari erreparatu izan diotenak, egitura kritikatu izan dutenak, feminismoa dela eta orain agentzia interpelatzen. Lehen egitura, Espainiako edo Frantziako estatuak, klase ekonomiko burgesak, indarrean zeuden egitura politikoak, kritikatzen zituztenean, egiten zuten identitate subalternotik. Euskal Herritar bezala, proletario bezala, baina, egitura feminismotik kritikatzen denean, euren burua ezin dute kontu hortan, identitate subalternoan kokatu. Eta iruditzen zaitorrek zailtasunak eta krisiak sortzen dituela. Euren ideologia ezkertiarretik konprometituta leudeke desboteratzera eta euren privilegioak rebisatzera eta demokratizazio prozesuetara. Eta desboteretze hori ikusten nahi naiz oso zaila, ari dela gertatzen pertsonalki eta kolektiboki. Eta, ez dalako erresa, eta hau nik uste ala dela, urteetan egonkorturiko egitura patriarkalak desegiteko eta berregiteko erronkan sortzen diren talkak kudeatu beharra etxe barruan, familia bezala funtzionatzen duten, talde, elkarte eta abarretan. Eta orduan, uste dut hori, a priori, irekia den edozein kultur taldek, talde politikok, mugimendutan eta abarretan, gehiengo absolutua gizonezkoa denean, kolektibo horrek berak sakonki kuestionatu beharko lukela bere burua. Egiturari erreparatu beharko liokela eta ikusi zergatik emakumeek ez duten egitura horretan parte hartzen, edo ez duten egitura horretan aurrera egiten. Ze kontrakoa, individuak toki batean edo bestean euren erabakimen ez daudela edo ez daudela esatea oso pentsamendu liberala litzateke. Eta, Amets Hartzailusek Plaza Hutxako bideoan esaten zuenaren aritik, esango nuke, ados nago berarekin erabat, liberazio politikorik ez da izango, liberazio kulturalik ez bada, eta gehituko nuke, liberazio kulturalik ez da izango, liberazio feministarik ezean. Uxuek esan du, ez da izaldi honetara etorri dela oso ondo asmatu gabe nondik nora jo, eta nik ere bai, naiz eta idatzi dudan, eta gero autoitzulpena egin dudan, eta berriro idatzi dudan, poligrafo urdinez eta beltzez, eta ez dakidan emakumea garelako edo zergatik. Nik idea batzuk arilkatzen saiatuko naiz, eta berbada batzuk arilkatu gabe joango dira. Ikastaroaren abiaburuan edo bazeuden 3 galdera, ezta? Aro berri baten gaude, hausturarik badago, erronkak non daude. Aro berri baten gaude.
Uste dute, oso galdera potolo da, eta egon gintezke honi erantzuten 2 urte, baina uste dut interesgarria dela begiratzea gutxienez makro mailan, meso mailan eta mikro mailan. Mundu mailan ze gertatzen ari dan, alegia gaur egun mundu mailan gertatzen diren aldaketa guztiak geure baitan ditugula, eta aldaketa nagusi batzuk edo batzuk aipatzearren, edo oso presente izan ditzazkegunak, hemen eta munduko beste toki batzuetan, egoerak egoera eta menperakuntzak menperakuntza, aipatuko nituzke gutxi batzuk, ez? Baina bat da prekaritatearen, termino zabal lehenean, prekaritatearen ideologiaren nagusitasuna. Honekin lotuta bizitza duina privilegio bihurtu dugula, berdine munduko zonalde pobrenetan zer esanik ez, seguraski beti izan da privilegio bat, baina gaur egun gurean ere uste dut bizitza duina privilegio bat bihurtzen ari dela. Eta gure ondorengoentzat beldur naiz are eta privilegio lortu ezinezko badela. Esan dut bizitza duinaren maila zer dan asko jetxi zaigula, asko jetxi dugula, ez. Eta badagoela ahitze edo nekatze prozesu oso bat mundu baian. Marina Garcesek, liburu interesgarriak idatzi ditu, azken aldian, gauza batzutan oso ados nau, beste batzutan ezain beste, baina berak esaten du munduaren, planetaren, mundutar garen gixan, gure esperientzia neurrigabe ari dela aldatzen. Gure eguneroko bizitzan, ezta? Eta bada esaldi bat esaten duena, dena dakigu, baina ezin dugu ezer egin, bai? Edo inoiz baino gutxiago egin dezakegu, esaldi bat. Esaldi horrek 3 azpiatal ditu. Bat, izan dezakegun mundu onenean bizi gara, biharko mundua okerragoa izango da, eta hori da telesail guztietan ikusten ari garen distopia hori, beraz geratu gaitezen gauden mundu honetan, eta ez aspiratu mundu hori hobetzera, eta bigarrena da zuzen, distopia edo retrotopia, alegia orain dela 50 urte, 100 urte, 500 urte, 600 urte, 1000 urte hobeto bizi ginen, eta beste da utopiak berriro asmatuko ditugu, eta hori da pixka bat, segurazki makroan erantzun nahiko genuken hori. Alegia, non dago bizitza, zerk mugitzen gaitu, bai? Edo zerk mugitu beharko gintuzke. Edo. Euskal Herrian aro berri batean gaude, nik uste du politikoki, sozialki, ekonomikoki eta kulturalki aldaketa eta gertaera handiak izan direla, gure inguruan, eta hori dena ez dela doan pasa, uste dut ahitze prozesu batean ere bagaudela, gauza batzuen ahitze prozesuan, baina aldi berean, bazterretan zeuden, hainbat eztabaida, eskakizun, pentsamendu, bizitzeko modu, gorputz, erdikaldera etortzen ari direla, eta neurri batean, sistemaren erorketak edo ahalbideratu duela hori, ez? Behar bada orain dela 15 urte, 20 urte, ezinezko ziren eztabaidak mailan jarri ahal izatea. Beste idea bat niretzako importante dela, eta uste dute garrantzitsua dela ikuste horrela ote dan edo ez, kapitalismoa sistema ekonomiko bat izatetik, balore sistema bat izatera pasatu dela. Eta kapitalismoa geure baitan gorpuztua dugula. Era bat. Ja ez da sistema ekonomiko bat horrela funtzionatzen du, plusbalia horrela dijoa, honi lapurtze zaio, norri irazte, baizik eta gu horren barruan gaudela. Era bat. Baina horren barruan gaude, gure gorputzez, esan nahi dut, gure desioz. Alegia, desioa esan nahi dut desioaren hitza, bai? Alegia, zer desio dugun, edo nork markatzen digun desio nahi dugun hori, zer izan nahi dugun horretan, ez da? Eta hori nolabait, merkatua, kapitalismo gero eta basagoak, eta horrek dakarren prekarizazioak, erabat markatzen digu, nik esango nuke, dagoeneko nik hori ikusi egiten dute, nire inguruan, neure baitan, kapitalismoaren baloreak. Hori ikusten da, harreman moduetan, bizitza antolatzeko moduetan, konpromezuak hartzeko moduetan, engaiamenduak izateko moduetan. Dena ez da katastrofikoa, nik uste dut, ari direla loratzen egiteko eta moldatzeko beste modu batzuk. Uste dut, badagoela,
baita ere badagoela badaudela iraultza edo eraldaketa leku batzuk, ez? Eta eraldaketa leku horiek zerikusia dutela, gure kasuan ja mikrora edo Euskal Herrira etorrita zerikusia dutela herritartasuna, hiritartasuna ulertzeko modu bestelako edo zabalago batzuekin. Hiritartasuna eta herritartasuna. Ez dakit bi kontzeptu dira, nik usango nuke gurean aparte dijoazenak edo aparte bizi ditugunak, eta pixka bat Joxe Azurmendi errekuperatuz, ez da, Joxe Azurmendik esaten du gu garela herri bat gizarte bila, bai, alegia, herri bat, komunitate bat, badakit termino hauek gaur egun askoz malguagoak, aldakorragoak eta nolabait irekiagoak direla, eta behar bat ez da hori txarra, segun eta esango nuke, igual idea asko botako ditut, baina Spivak, pentsalari feminista dekolonialak esaten duen bezala, bai dena da orain deseraikitzea eta eraikitzea, baina esentzialismo beharrezkoak identifikatu behar ditugu, jakinda, historikoak eta aldakorrak izango direla, baina behar dugu zerbaiti heldu. Ezin da izan dena modu askean ez delako hori existitzen, ez? Erabateko askatasuna, menperakuntza eta botere harreman bat besterik ez delako, ez? Orduan, Joxe Azurmendinik planteatzen duenean gauza bada herria eta beste bada gizartea, gu gara herri bat, nazio euskalduna, edo berak esaten du euskara da nazioa, ez da? Bueno, gizarte baten bila, ze esan nahi du eskubide bila, ez. Karo, euskaldun izatea, horrek ere gaur egungo egoeran, eta ikusi dugu, lehen esan dudan aldaketetan, orain ez hainbeste, propaganda pixka bat eginez, azkenengo jakinen Josu Amezagak idazten du euskerari dagokionez, nola baite paradigma aldaketa bat, esaten du uste genuen ezagutza gehituz, etorriko zen erabilerak ekarriko zuen nortasunak ekarriko zuen lurralde batekiko identifikazioa, eta 4 vektore horiek gero eta urrutiago daude bata bestearen gandik. Alegia ezagutzak ez du erabilerak hartzen, erabilerak ez dakar, edo ezagutza berak ez dakar nortasun bat, gaur egun errealitateak badira nun, euskaldun izan den jendeak esaten duen, bai baina ni naiz euskalduna, eta lurraldearen mundua bihurtu zaidu. Fisikoa eta digitala, ez da? Orduan, espazio horiek, vektore horiek zabalduz dijoa. Horregatik nioen, euskaldun diodanean, ez dut esaten euskara ezagutzen duena, ez dut esaten euskaraz tarteka bizi dena, baizik eta euskaraz bizitzeko autua egiten duen hori, autu kontzientea egiten duen hori. Herri hiritar parametrora ekartzen badugu, agian herritar bada, baino ez da hiritar bat, bai? Eskubideak ukatzen zaizkiolako. Paralelismo berdina egin liteke sexu-genero sistemaren arabera, ezta? Nolabait, emakumeok edo gizon gorputz ez hegemonikoak herritarrak izan daitezke, baina kasurik onenean herritarrak, baina askotan ez gara hiritarrak. Ez dugulako eskubiderik, bai? Nolabait, sistema guztian eskubide banaketa ustezko berdintasunean banatuak egonagatik, sistemaren andamioak zerk eusten duen guzti horrek eskubide gabetzen gaituelako. Beste ideia bat, azkarrantxean noa, baina beste ideia bat uste dute bizi dugula berdintasunaren ilusioan bizi garela. Hizkuntza berdintasunaren ilusioan, sexu-genero sistemaren berdintasunaren ilusioan. Eta nolabait hori dela modu bat, desaktibazio politikorako ez da. Esaten dudanean euskara ardatz duen, bizitza egin nahi duen persona talde baten eskubide gabetzea, ez naiz ari eskubide lingustikoez soilik. Ari naiz eskubide guztiez. Esaten dudanean, sexu-genero sistemaren arabera emakume edo ez gizon, onartzen badiazue kontzeptua,
diren pertsonak eskubide gabetuak direla, ez dut esaten soilik sexu-genero sistemaren baitan direla eskubide gabetuak, baizik eta eskubide guztietan. Eta uste dut hau, ideia hau importantea dela. Justizia soziala edo demokrazia bezalako kontzeptuak egunero hor jokatzen direlako. Ideia hau ez da berria, Jose Azurmendi 27an esana zuen. Ez die hizkuntza eskubidea bakarrik, ez da genero eskubideak, genero berdintasunerako eskubidea bakarrik. Horrek inplikatzen du gainontzeko sistema osoan nun egongo zaren edo ez. Kontutan izan da, eta bere esan behar da noski, menperatzen edo menperatu edo aspiratu egiten zaitun hori geure baitan dagoela, baina menperatzaile ere bagarela aldi berean. Bai linguistikoki eta euskaraz jardunez, baizik eta gure beste hizkuntzetan jarduten dugulako, eta sexu-genero sisteman nolabait berdintasun baten berproduzio sozialean parte hartzen dugun heinean, ezta? Zergatik euskararen da feminismoaren nolabait bitasun, esango dut identitario, zergatik hartzen ditut bi horiek. Gehiago badaude? Noski, badaudela gehiago. Zergatik hartzen ditut hau? Niri, nire bizitza personalean, nire bizi esperientzian, nire bizi jakintzan, horiek fundamentalak direlako. Eta, ausartuko naiz esaten, bi tasun horiek, uste dut, importanteak direla, egiten gaituztela batetik eta bi gizartean, leku batean edo bestean jartzen gaituztela. Horregatik direla importanteak. Hizkuntza batera jaiotzen gara, kasu honetan hizkuntza minorizatu batera. Eta genero batera jaiotzen gara. Bi kasuetan ematen dan menperakuntza sistema berdina da. Arrazismoan, kolonialismoan, langilegoaren zapalkuntzan erabiltzen dien sistema oso antzekoak dira, bereziki diskursoaren eremuan, ezta? Sexu-genero sistemaren bektoreak nik uste dut guztiok zeharkatzen gaitula goiti bera. Jaio aurretik dagoeneko gure sexu biologikoaren araberako nolabait geuregandik esperoko dan hori dagoeneko markatua dagoelako. Eta zer gertatuko zaigun, da zer ez zaigun gertatuko nolabait aurre idatzia balego bezala, ezta? Nolabait determinatzailea badelako. Gero besterik da askatasun ekinbideak irekitzeko gai ote garen, eta uste dut bagarela. Irakurriko dizuet, niretzako importante da, Despentesek egiten duen definizioa gure gizarte honek emakumetasun mandatua eta maskulinitate mandatua zer diren, ezta? Eta Despentesek honela dio, alegia zer den gizon izatea, esaten du. Gizon izatea da bere emozioak itotzea, bere sentsibilitatea mututzea, bere hauskortasun eta zaurgarritasunaz lotxatzea, zakilaren tamainaz larritzeraino arduratzea, aldaderik ez adieraztea, beti kolore diskretuekin janztea, beti lehen urratsa ematea, laguntza eskatzen ez jakitea, indarra balioan jartzea, ausarta izatea, ausart izateko nahirik izan gabe, agresibitatea aderaztea, homosexuala izateaz beldur izatea, gizona gizon bada ezin daitekelako inoiz penetratua izan. Beste gizonezkoen indarkeriara kexatu gabe makurtzea, beti bere burua defendatzen jakitea. Eta gehiago. Eta emakume izatea zer da, emakume portatzea zer da, beraz. Emozionala izatea, sentsibilitatez gainezka egotea, hauskortasuna eta zaurgarritasuna gizonen babesa bilatzeko armatzat erabiltzea. Bere gorputzaren esklabo eta biktima izatea, argal egotea, eder izatea, aldadea adieraztea, arropa edergarriekin janztea, makillatzea, gizonaren zain egotea, lehen urratsa ez ematea, ausarta ez izatea, laguntza eskatzen jakitea, agresibitaterik inola ere ez adieraztea, bortxatua izan daitekela barneratua izatea. Uste dut azken esaldi hau importante dela. Bortxatua izan daitekela barneratua izatea. Eta nik esango nuke, nik ezagutzen ditudan emakume guztiok
ez da gize adinetan jakin dugun inorrek esan gabe bortxatuak izateko jaioak garela eta bortxatuak izango garela. Eta hau da, hemen parentesitxo bat irikiko dut, baina uste dut, hau dela gaur egun emakume izatearen ezaugarri nagusietako bat gure gizartean. Alegia, beldurraren, bizipenaren errealitate hori, ez? Eta hori dela nolabait emakume egiten gaituena. Beldurrak eta bortxatuak izateko nolabait tokatuko zaigula. Eta zure izpazaitu tokatzen besteari tokatuko zaiola, ez da. Besterik da, bortxaketara gero ze konsiderazio duen gure gizartean, eta horrekin ze gertatzen den. Ez da, ze irakurketa patriarkal egiten dugun bortxaketaren gainean. Hori ote den, emakume bati gertatu dakioken gauza larriena. Hori ere, seguraski ez dugu guk erabaki. Larria izanagatik edo. Beraz, bitasun horiek nik uste dut importanteak direla. Beste batzuk ere bai, eta uste dut arrazarena ere importantea dela. Eta arrazarena diodanean, imaginatzen dugu arraza iluneko jendeak bere baitan tasun hori biziko duela oso modu determinantean gizarteak determinatzen duelako. Baina gure zuritasunean ere oso determinantea da gure zuritasuna. Onerako, privilegiorako, askatasunerako, botererako eta guzti horretarako. Horregatik, esaten dugu guk bi horiek importanteak direla. Eta nolabait gainera, bien menperakuntza, emakume eta euskaldun, edo euskaltzale eta feminista garen heinean, nolabait bi horien menperakuntza modu sistema berean ematen da, ezta? Naturalizazioaren bitartez. Hau feminismoak eta soziologiak asko ikertu duen kontu bada, alegia, nolabait diskurso oso bat eta sistema oso bat, Durkheimek esango lukena gertaera soziala edo Bourdiuk habitusa eta feminismoak gorputza esaten duen hori, nolabait naturalizazioaren bidez eraikitzea, bai? Esan nahi du, berez, jaiotzez, aldagaitza diren ezaugarri batzuek dituzulako zauden tokian. Eta hori da, emakume txiki-txikitatik esaten zaiguna, Despentasen hori irakurri dizuedana, zertarako garen, zaintzeko, maitatzeko, ez haserretzeko, plaza publikoa gorrotatzeko, politikan ez sartzeko, indarkeriarik ez erabiltzeko, hori da gure berezko tasuna, hori da amaren sua, eta beraz horregatik gauden tokian, ezta? Euskerari beste hainbeste esan izan zaio eta esaten jarraitzen da, ezta nolabait txokokoa, etxekoa, sukaldean, umei, eskolan, behar bada, gero eta gutxiago, bigarren mailako lekuetan. Gauza importanteak espainolez, beti, bai, edo frantsesez. Beraz, modu berean, diskurso berarekin nolabait azpiratzen dira bi tasun horiek gure gorputzetan, kasi tatuatu egiten zaizkigu, ez hori danak barruan sartze zaizkigu. Beste kontzeptu bat, 5 minutu gara. Genealogia txiki bat egin ez netzako interesgarria dena, menperakuntza bikoitzaren diskursoa Euskal Herrian eta ezker eraldatzailearen baitan aro modernoan zizelkatutako tesia da, herri menperakuntza, langile menperakuntza berdina dira, eta bere momentuan seguraski borroka galdu bat egontzen hor hizkuntzaren alde, baina zen dute polo trabajador baskoren nolabait hiritartasunaren, herritartasunaren bat egiteko modu bat asmatzen den tesi horretan oso garbi ikusten da, Uxuek esan duen bezala, egiturazko indarkeria hoiei aurre egiteko bi modu menperakuntza bikoitza bezala ez. Menperakuntza hirukoitza lirateke bi hoiek gehi generoa gehituta eta nolabait nazioari hizkuntzaren ardatzean bete-betean jarrita gure iritzian, gure diodanean, kolektibo baten izenean nabilizketan. Hau ez da bakarrik sortzen ez da. Menperakuntza hirukoitzaren kontzeptuare ez da berria, eta aipatu nahi nuke genealogia ze interesgarria da. Menperakuntza hirukoitza ezkerreko abertzaletasunean 74ean nolabait formulatzen da lehen aldiz eta sortzen da iparraldean.
Guk beti uste izan dugu hegoaldean sortu zela Euskal Herrian feminismoa, baina ez da egia ez da. Eta hor sortzen da mugimendu bat Euskal Emakumea bere askatasunaren alde, abertzalea, langile mugimendukoa eta genero ikuspuntua ekartzen duena aurrera. Eta horre anekdota txiki bat, baina importantea, urte horretan bertan uste dut, hori ziur ez daki, baina txikita eta egi hiltzen dituztenean haien kontrako manifestaldi bat antolatzen da Behobia inguruan, muga inguruan, eta han Maite Idirinek kantatzen du nire amaren etxea defendatuko dut. Arestik nire aitaren etxea esan da 10 urtera, eta orain dela 40 urte. Eta guk oraindi batzuetan segitzen dugu gure naturalizazioarekin amaren sua esaten ez da. Bide batzuk behin eta berriz jorratzen ari gara, beti utxetik hasteko adanismo horretan, transmisioaren etenak tartean daudelako. Hortik dator menperakuntza hirukoitzaren tesia. Dagoeneko ordudanik gerora feminismo beltzak eta gehien bat intersekzionalitate hitzaren baitan nolabait teoria politiko gisa ekartzen dutena, teoria politiko eta teoria praktiko gisa. Intersekzionalitatearekin bukatuko dut, asko ezagutuko duzu zer dan, baina igual merezi du ezaugarri batzuk edo esatea. Zer dio intersekzionalitateak edo zergatik sortzen da? Aldi batean, lehen tesia edo lehen oinarria litzateke esatea menperakuntzak geure gorputzetan bat baino gehiago izan daitezke, eta badira, eta menperakuntza horiek lotuta daude. Ez dira gertatzen menperakuntza bat goizeko 10-etatik 12, hurrengoa 12-etatik ordubitara, arratsaldean militantzia tema batean, da beste amaizik. Horiek gurutzatuta daude. Bat. Bi, menperakuntzak normalean elkar indartzen dira beheraka. Bai? Argi dau, emakume izan, mundu mailan, emakume izan, pobrezia eta hizkuntza minorizatua, hori ikertua dago, 3 variante horiek elkar lotuta daudela, ezta? Alegia, loterian boleto gehiago duzula pobre izateko emakume izan da, eta boleto gehiago oraindik hizkuntz minorizatu bakarreko, hizkuntz bakarreko, hiztun barin bazara. Beraz, eramaten zaitu nolabait beraka. Intersekzionalitateak zer gehiago esaten du, baina hain zuzen hori da menperatua izateko gune privilegiatua, eta hain zuzen hori da nolabait menperakuntzari kontra egiteko leku privilegiatua. Hau da, intersekzionalitatearen beste teoria bat. Esaten du, desboteretuenak izango dira intersekzionalitatean benetako protagonistak. Eta horiek izango dute protagonismoa. Intersekzionalitateak aliantzaren politika bat proposatzen du. Ez du esan nahi tasun guztiak berdinak direnik, gaineraz gertatuko da intersekzionatzen garen beste jende batekin egotea botere harreman bat, eta sortzea menperatu eta menperatzaile harreman bat. Hurrengo ezaugarria. Beti esplizitatu behar da nun, noiz, nola, zergatik eta nork eta nori eragiten dion menperakuntza. Eta izango da prozesu konplexu bat, eta ikusi barko da nola aldatzen den segundu batean menperakuntza hori linguistiko, kulturala, arraziala, ekonomikoa, hiritarra, herritarra zerrote den, ezta? Beraz, hori da lekua baita ere borroka planteatzeko. Intersekzionalitateak nolabait borroken jerarkiarekin hausten du. Ez da borroka bat, eta ondoren gainontzeko guztiak etorriko dira, baizik eta borroka guztien aliantza. Honek ez du esan nahi borroka guztiak aldi berean, neurri berean joan behar direnik. Esan nahi du, Angela Davisek esaten duen esaldi baten, ez da lift as we climb, alegia denok edo inorrez, alegia inork urrats bat aurrera ematen badu, atzean daudenek ere urrats bat eman behar dute aurrera. Ez du balio menperakuntza bakarrak aurrera egitea eta besteak bat ere ez egitea. Eta azken finean intersekzionalitateak egiten duna da, nolabait gizarteko botere harremanen
kontestu horretan eta testu horretan nolabait identifikatu zer gertatzen den. Esan dut, beti esan behar dela menperakuntza nun den, horregatik intersekzionalitateak esaten du, menperakuntza bakoitzak bere izena behar du. Ez da nahiko esatea deno gaude menperatuak. Bai, baina bat da, sexista, matxista, linguistikoa, kulturala, ekonomikoa, esan inbardia ze ezaugarri dituzten. Eta honekin batera esaten du, baina biktima seinalatzen dugun edo nolabat eraikitzen dugun unean, instant berean, menperatzailea identifikatu eta esan behar da. Interpelazioa egin behar da. Bai barruan eta bai kanpoan. Tasun edo ezaugarri desberdinak izanagatik, nolabait borroka bakarrean edo konpartitutako borroka batean. Beste ezaugarri bat, eta uste dut lehen ezagite esan dudan, baina gaur egungo bazterretako borroka horietan uste dut zentralidade bat hartzen nahi dan ideia bat, eta seguraski urte batzutan uste gurekin segiko dula eta importante izango dela, eta dela zaintzaren zentralitatea. Eta ero definitu inbarko dugu zer dan hori plano diferentetan eta egituretan zealdaketa ekarri beharko dituen, baina intersekzionalitate bat nolabait askoz hobeto sartzen da edo bat egiten du zaintzaren paradigmarekin. Delako nik emango dudan urrats hori izan behar da besteak kaltetu gabe eta gaina zaldala bestea zainduz, ezta? Nolabait elkar zainduko gara. Bueno, intersekzionalitateak azken finean galdera da, balio digu edo ez digu balio? Gaur, momentu honetan, datozen urtetan, hori da galdera, ez? Nik esango nuke baietz, balio dudula. Nik uste dut praktika batzuk egiten ari direla eta praktika horren adibide nagusiena segurazki mugimendu feminista egiten ari dena, ez? Eta konkretuago esango nuke bilgune feminista egiten ari dena, ez? Nolabait hizkuntzaren eta feminismoaren arteko lotura horretan gehi beste intersekzionalitate hainbat, ezta? Guztiak izendatu behar direnak. Zehatz mehatz. Beraz, nik uste dut balio dula. Nolabait egitura mistoak, talde mistoak, identitate mistoak bateratzeko formula gisa balio duelako. Bueno, hau gogoetarako ideia bat izan daiteke. Eta bukatzeko, horriak pasako ditut, bukatzeko lehen aipatu dudan ideia bat, ez? Nolabait, euskaraz bizi nahi duenaren eskubide gabetzea ez da eskubide gabetze linguistikoa soilik, baizik beste eskubideena ere bada, eta berdin sexu genero ereduan ere bai, eta beraz, askotan uste dut galdera bat badabilela bueltaka, ez? Martxoa 8an zer gertatu zen edo. Edo beste modu batez esan da, feminismoak zer eskaintzen duen, ezta? Zergatik. Bueno, gertatu dena zergatik gertatu da, bueno, gutxienez 50 urteko borroka feminista bat martxan egon delako, marginetan, bazterretan eta nolabait belaze berdeak ez zeuden leku horietan, baina hor egon delako, ezta? Baina feminismoak daka gauza importante bat, ez da? Feminismoak ematen dizuna da munduan egoteko, mundua ulertzeko paradigma diskurtsibo eta praktiko bat. Mundua ulertzeko. Eta berriro esango dut. Ez genero sisteman zure buruan nun kokatzen den, esateko. Ez. Munduan errealitate osoan ulertzeko paradigma bat ematen dizu. Eta hori da nolabait bere abantaila nagusia, ez? Orduan guk askotan buelta ematen diogu horri eta esaten dugu. Euskarara ekarrita, ez? Guk lantzen ditugun bi ardatzak, gehiago bat direla jakinda, ez? Euskarak ematen digu munduan egoteko eta ulertzeko paradigma diskurtsibo eta praktiko bat ematen digu, hori da, pixka bat guk erantzunaian gabiltzan galdera, ezta? Alegia ez bakarrik hiztun gisa, baizik eta pertsona gisa. Kontutan izan da, emakumea, urrats bagorago feminista, barin bada, gure modua munduan egoteko, euskara da pertsona izateko gure modua, baita ere, munduan, ez?